zenbakia. Ama ikustera joateko asmoa zenuen hortaz? Argentinara? Hori txorakeria. Toniok bazekien ezer? Inori ezer esan gabe egin nahi dituzu gauzak, beraz. Sarritan esan izan dizut joan nahi nuela eta zuk beti ez erantzuten didazu aita. Fiorina eta duela 10 egun abiatu ziren. Haiekin joan izan banintz oporren ondoren itzultzeko moduan nengoen. Bururatzea ere. 2 hilabete zer egin gabe egon ordez hobeda ama zaintzera joatea. Bakarrik ez. Zuk ezin duzu erietxeko lana utzi, eta Tonio eskolan dago. Utzi joaten ama zaintzera, gaixo dago aita. Zergatik uste duzu gaixo dagoela? Gutunean ala zioelako. Ez, gaixo egon zela, baina orain hobeto zegoela zioen. Gaixo dago! Baina ezkaitu izutu nahi, bakarrik dago eta ez dauka inor ondoan zaintzeko, horregatik joan nahi nuen. Oso larri dagoela metz egiten dut gauero, utzi joaten! Lasaitu zaitez, Marko. Mesedez, aita! Utzi Argentinara joaten! Mesedez, utzi joaten, aita! Marko. Ama ondo baldin badago itzuli egingo naiz ikusi ondoren. Hitza ematen dizut, utzi joaten mesedez! Ez, eme, ezin dizut araño bakarrik joaten utzi. Pepinorekin joaten utziko zenidan orduan. Ez da ere, ez horixe, ez da pentsatu ere. Zer egin behar dutzuk joaten usteko? Ezin zara joan, ulertzazu behingoz, seme. Eroa izango nintzateke, bakarrik joaten utziko banizu. Ama ondo dago, ziur nago. Tira. Berandu da, erietxera joan behar dut. Eguerdian etorri nire bila eta elkarrekin bazkaltzera joango gara. Garaiz ibili, zain egongo naizta. Hemen bizi da, Rosi familia? Tonio! Kaixo, amedio! Gutxigatik harrapatu zaitut etxean, antza. Ongi, familia. Inork esperoen induenean zergatik etorri naizen azalduko dizuet. Entzun arreta handiz. Aita? Marko? Dena primeran joan da. Milango trenbide eskolan onartu naute. Benetan, Tonio? Bai, Marko. 2 urte praktikak egiten eta tren gidaria izango naiz. Tren gidaria, opa! Milandik ezingo naiz zain sarri etorri etxera, baina badaukat zure baimena, ez da, aita? Jakina ba, seme. Ondo prestatu behar duzu tren gidari ona izateko. Marko, entzun, hemendik 2 urtera ama itzultzeko moduan izango da, nik titulua lortutakoan. Bakarti samar egongo zara, baina 2 urte eziztuan pasatuko dira. Barrezka? Argentinaren aldean Milanek hortxe ondoan dagoela ematen du. Goizero zu esnatzera joateko moduan kasik. Ora, bestea. Ai, topa Milango eskolari. Horrelako mutil baboa onartu dutelako. Hori da, egigun topa. Topa Toniori, praktikak ondo bukatu eta tren gidari ona itzul dadin etxera. Zaude, itxaron aita. Ama, topa zuri. Amari! Joan beharra daukat, Milanerako trena hartu behar dut. Gustura geratuko nintzateke eguna pasatzen, baina ezin dut. Psst, Marko. Marko, hobe izango dugu Toniori ezer ez aipatzea amaren gaixotasunaz. Ez duzu nahi kezkatuta joaterik, ez da? Nik nahi gabe guztietatik babestu nahi zintuzketet biok, baina hori ezinezkoa da. Marko, ez dut aurkitzen nire gorbata berria. Gorbata berria, bat bakarra daukazuta. Zuk hartuko zenidan, Sanfarin alako horrek. Baita zera ere. Begira, hemen dago. Egia, eskerrik asko. Tonio, amaren gutunari buruz. Barkatu, Tonio, galdu egin dut gutuna. Marko. Eskolako zorroan neraman, liburuak ateratzerakoan eroriko zen, oso kezkatuta nengoen gaixo zegoelakoan, baina daizera. Hortaz, ama ondo dago, ezta? Bai, eta lan hobea izango omen du laster. Kontxo, ze albiste ona.
Posten naiz ba, benetan. Berriro idazten duenean gordeko dizut gutuna. Milanera bidaliko dizut. Bai, mesedez. Laster etorriko da trena. Tonio, zaindu ondo zeure burua. Ama bezain indartsuak izan behar dugu. Aleginak egingo ditugu. Leonardo da Vinci ontzia da hori. Argentinatik datorrena? Bai? Amaren gutuna ekarriko du. Ordu erdi lehenago iritsi izan balitz, agian irakurtzeko modua izango zenuen. Ez kezkatu, Marko. Badakit zer esango zidan une honetan. Tonio, zoaz lasai Milanera. Izan ere, haren ahotsa entzuten dut bazter guztietan. Neuk ere entzuten dut, seme. Tira, zoaz Gina Andrearen gana, Marko. Bai, bazatu, zaita? Oraintxe, Marko. Badator trena! Agur! Idatzi astu gabe! Idatziko dizuet! Agur, aita! Agur, Marko! Agur, Tonio, agur! Agur, aita! Agur, Marko! Agur! Ikusi arte. Gina Andrea! Marko, Kaixo, Gina Andrea. ze moduz, Marko? Egunon, Gina Andrea. Egunon? Begiratu duzu? Begiratu duzu amaren gutunik iritsi den? Bai, Marko, begiratu dut. Eta? Hori begiratzea izan da egin dudan lehen gauza. Hortaz oraingoan ere gutunik ez. Nola oraingoan ere? Lehengo hilean idatzi zizun, Marko. Azkeneko gutuna 3 hilabete pasata gero iritsi zen, eta gaixo zegoela zioen. Zer? Gaixo zegoela? Gaixo egon zela, baina hobeto zegoela. Hori gula zaitzearen jarri zuen, seguru larri dagoela. Horregatik ezin izan du idatzi. Seguru, ziur nago. Etzaitez larritu, Marko. Tira, alaitu, ama ondo dago, seme, ikusiko duzu. Zure aitak arrazoi du. Aizu, Marko, oporretan zaudenez lagunduko didazu gutunak banatzen? Ederki. Uzten diozu? Jakina, zer diozu, Marko? Bai, ongi. Oso atsegina zara Markorekin, Gina Andrea. Eskertzen dizut benetan. Ez dago zer eskerturik. Tira, joango gara, Marko? Ama gaixo dagoelako ez du idatzi. Zer, bazatoz, Marko? Gina Andrea, noiz aterako da Argentinarako hurrengo itsasontzia? Zer ba, zergatik? Dagoeneko 26 lira dauzkat. Esaiezu itsasontzian joaten usteko. Lana egingo dut txartela ordaintzeko. Esaiezu mesedez. Ez didazu lagundu nahi, Gina Andrea. Neu bakarrik nago joateko libre. Aitak ezin du erietxeko lana utzi. Eta anaia Milanera joan da. Amak ez dauka inor ondoan zaintzeko ni joan ezean. Baina zer diozu, Marko? Ba, aspalditik nabilela Argentinara joan nahian. Ara, ama agurtzera joan nintzenean kaira. Mesedez ez joateko ni hemen bakarrik utzita esan nion negarrez. Neurekoia izan nintzen, enekien ze gertatzen zen. Orain badakit. Horregatik nik ere lan egin nahi dut, Gina Andrea. Etxeko denak lanean eta nik ez dute zer egiten. Lagundu egin nahi diet, beraiek bezalakoa izan nahi dut. Marko, zuen ama harro egon liteke daukan seme zintzoarekin. Ikusten duzu erretratu hau? Nire senar zena da. Marinel ofiziala zen. Michelangelo edo Leonardo da Vinci bezalako ontzi handi batean. Oso maite genuen elkar. Itxasoak eraman zuen 32 urte bete aurretik. Sentitzen dut. Itxasoa ederra da, baina arriskutsua eta krudela.
Zuk ere ez joateko esan nahi didazu, aitak bezala. Ez, Marko, ez da hori. Ulertu dut, agur Jean Andrea. Entzun, Marko, nik enizun hori esan nahi. Ama ikustera joango naiz, Argentinara joango naiz nola edo ala, bai ba. Konponbide bat aurkitu behar dugu. Rosi jaunaren kezka ulergarria da guztiz. Nik lehengoa diot berriro. Orain erietxea uzten badu, arazoak eta zailtasunak baino ez ditugu izango. Egia da, Rosi jaunak darama guztiaren ardura. Baina ez dugu ahaztu behar ordea. Bere emaztea erietxe hau aurrera ateratzen laguntzeko joan zela Argentinara. Ez dut ahaztu. Hain zuzen, guztiok ere oso gogoan dugu familia honen sakrifizioa. Lasaitu mesedez. Nardi jauna, zein da zure iritzia auziari buruz? Pietro, ulertzen dut zure kezka, baina itxaron dezakezu hilabetez. Gaur bertan hasiko gara izapideekin. Hasteko Argentinako enbaxadara joko dugu zure emaztearen egoeraz galdetzera. Hilabete itxarongo dugu, eta berririk ezpada, orduan zoaz Argentinara haren bila. Zer deritzozu, ados zaude, Rosi jauna? Ongi, itxarongo dut, baina ulertzazu hemen eta nire ezin egona. Asmatu baiet, tximino hau nire herrialdekoa da, Brasilkoa. Zatoz, txiki, zatoz. Oso azkarra zara, txiki. Ha? Asmatu dut, Brasilgoa zara? Brasildik etorri zarete. Bai, eta bihar bueltan goaz. Bihar zoazte? Bai. Kaixo, Roki naiz. Ontziak atsegin dituzu, igo nahi duzu ikustera? Folgore ontzia bikainenetakoa da. Bai, erakutsirazu. Zer? Zer deritzozu, kapitaina? Egundokoa. Zubira joan nahi duzu, kapitaina? Aurrera! Bai. Zu aurretik, kapitaina. Oi, bola! Aginte gela da hau. Hemendik ematen dira agindu guztiak. Istriborera, ipareki aldera. Ondo, ez da? Primeran, zu gidatzen duzu ontzia? Nik? Ez mutiko, bai zera. Nik garbitu egiten dut soilik. Garbitu? Ontzi gaina garbitu, margotu, txirrika olioztatu eta horrelako amaikatxo. Kontxo? Baina ez duzu dena ikusi. Zatoz nirekin, gainerakoa erakutsiko dizut. Bai. Roki? Non sartu zara? Erotu nahi zure bila. Kontramaizoa zutan dago, ez dituzu salbamendu txalupak estali. Orain txenoa, mokofin. Ez deitu mokofin, zukaldari burua naiz ni, zukaldari burua. Zoaz txalupak estaltzera berehala, ustekabeko fardelik ez dugu nahi gero. Baina, ze... Lasai, hau ez da fardel horietakoa, mokofin. Ez deitzeko mokofin! Leonardo Petrala duzu hori. Ean, guazen txalupak estaltzera. Aizu, zer da fardela? Polizoia. Polizoia? Bai, ezkutuko bidaiaria. Behin salbamendu txalupak estaltzea aztu zitzaidan, eta polizoi bat sartu zitzaigun. Dena dela, ez dago eragozterik. Txalupak estaliaren edonor sar daiteke bat ere abila bada. Ni 13 urterekin polizoi joan nintzen Brasildik New Orleansera, eta handik New Yorkeraino. Bihar ze ordutan itxasoratuko zarete? Goizeko 10:00. Arraiopola, marinel guztiak lehorrean jolasean eta ni hemen lanean.
Beraz, bihar goizeko 10:00. Agur, aita, barkaidazu. Ama, laster naiz zurekin. Amedio, zu geratu hemen eta portatu zintzo aitarekin nahitu? Zintzo ibiliko zara? Bai, nik nahi nuke, baina zintzaitut nirekin eraman, Amedio. Ulertzazu, Amedio. Ezin zara nirekin joan, salbamendu txalupan ezkutatuta joan behar dut. Gainera laster itzuliko naiz, eta Argentina ez dago hain urruti ere. Amedio? Agur, laster arte. Agur, Amedio. Bai, orain ezkutatu egin behar dut. Goiz itzuli naiz, Marko. Eta albiste onak dakartzat gainera. Datoren hilean amaren gutunik iristen ezpada, oporrak hartuko ditut ikustera joateko. Etorri azkar. Begira zelako jaki gozoak oparitu dizkidaten zuretzat, erietxeko medikuek. Marko? Marko?
Gina Andrearekin ote dago ba oraindik, hain berandu arte lanean. Ara, euri zaparra da hasi du.